Musika industria klasikoa porrotera joaten ari da. Ze bide hartu behar dute musika enpresek beraien negozioarekin aurrera segitzeko? Bistan da, gero eta lan gehiago egin beharko dutela zuzenean, orain musikaren inguruan dabiltzan jendeek esaten dutenez, ba, kontzertuak eta kontzertuak eman beharko dituzte, ba, dirua irabazi ahal izateko ez hori bakarrik. Gero sare garrantzitsuak gertatuko dira interneten, mikro ordainketen bidez, dirua ateratzeko. Dagoeneko badaude batzuk oso interesgarriak, iTunes izenekoa, Apple enpresak ipinitakoa negozio bezala hor daukazu eta oso ba, adibide polita da. Dirua irabazten dute eta diru asko irabazten ari dira gainera. Deskarga hainbat milioika deskarga lortu dituztelako. Eta mikro ordainketen bidez, beraz, hori da aukera bat. Beste bat, dirua emateko, holan eskupekoa izango balitz bezala, ba, musika ona, interneten musika ona egiten duen, edo ipintzen duen taldeak ere jaso dezake eskupekoa, eta sare libre batean, jamendo.com bezalako sare batean, ba, hainbat pertsonak ordain dezakete, musika ona entzuten dutelako eta horra hor beraz beste modu bat negozioa egiteko kakotxartean musika libreaz ari garelako eta jamendo.comen milaka album ditugu doan jasotzeko ez doan baizik eta libreki jasotzeko musika hori entzuteko eta berriz pasatzeko beste bati. Hau da, azken finean, elkarri pasatuz eta kontsumituz zuzenean irratia izango balitz bezala, ba, ikusten da hor ere esparru handi bat dagoela eta guk horri deitzen diogu musika librea, ez da? Jamendo.com, hain beste arrakasta lortu duen online-eko zerbitzua. Musika doanikoa da, baina doanekotasun hori baino importanteagoa da, hain zuzen, librea dela, ezta? Izate hori.